Kaixo. Kaixo, Tolosarrok. Hemen zaudetenok eta falta direnak. Inauteri berri on denoi. Herria nahi duena. Bi urteak nahiko bereziak izan dira. 2021 nahi duena. ezin izan genituen gure batzarra eta festak ospatu. Iaz presaka eta korrika egin genuen guztia. Eta ez zen gaizki atera. Urte bete pasada jada. Eta hemen gaude gure festak normaltasun oso ospateko asmoarekin. Aiba. Ze pasatzea. Patxi, segi. Patxi, lasai, segi. A ver, ja hor... Ari, xopiskat. A ver, baina... Ugemen... Ezin dugu jarraitu? Barkatu, xopiskat. A ver, mesedez. Guk aldat... A ver. Ze pasatzea? Baina... Zertzaltzate? Aldarrikapen batzuk dazkagu, Guapita ekara, entzun. Ze pasatzea? Zintzate zuek? Baina... Bida. Zertzaltzate? Xopiska bat. Hospital publiko bat nahi deu, ja, seitun, etxeak inbaino, hospital publiko bat, zuze alkate, Vale. Bueno, que lo sepáis, seitun, jaino, ja, beste gauza bat, beste aldarrikapen bat daugaguna, zumardi txikia zeik. Ia izaten jarraitzea nahi deu, hoi jarraitu behar deu. Beste gauza bat, pensionista guztintzat, 1.070 euros. A ver, Itxon. Hombre. Gauza bat, ze pentsatzezu, hemen adar batzukin etorrita nahizun guztia emango izaula? Ez. Chicos. Alde mendik. Al ataque. Guazen gora. Al ataque. Guazen gora. Barrura denak, barrura. Sartu barrura denak, mesedez. Bunkerra, etorri, gorde. Badatoztela. A ver, bai. Bai. Tokia hemen utzi. Hombre, ze pasatzea hemen. Tokia behar deuta. A ver, todos los que estén de negro, campoa, Sustatu intzate pikat ez da? Beldurtu intzate? Ba, lasai, Zuek lasai. Artu arnasa. Atu anasa. Nerekin mesedez. Atu anasa.
Ez dakizu ez dezu ulertzutzen, ala? Atu banasa eta utzi txupitua. Bueno, aldarrikapenak lortu ditugu, ia gehientzunak firmatuta dauzkagu, bai? Bai, lasai. Nahizun guztia firmatuko dugu, baino... Guain bai, ez da? Eta hor udaletxean dauzkazuen otarraiak eta hoize. Hoi alda amaiketakoa, hemen itxezuen amaiketakoa. Gu txoixoa jaten, herria txoixoa jaten, daok otarraia jaten. Ze kristo da gordea. Bueno, entzun, guapita etorri honea pixkat. Utziko dizugu pixkat. Zuek egiten dezuen eguneroko gauzak, bueno, hemen, ostegunen gizenen zeitezu guain momentu enten. Berez, txupinazoa bota beharra dakagu. Inauteri nasiera txupinazoa. Etorri honea pixkat eta esplikatu jatzu zertaz di joan hau, a ver. Hoy zer dia, los de la E Street Band. Bai. Zuek, vosot, ¿me entendéis? ¿Podéis tocar algo de Ozuna? Ez? Urte etortzen dia hauek? Bai, betikoak. Eta hauek? Hauek bai. Manifara? Manifara ez. Baina zeitezu hemen, abar, esplikatu jazu pixkat. Oantxe bertan txupinazoa bota beharra dakau, inauteriri hasiera emateko. Uste mai guztu behintzat? Nik usteet, usteko modua mintzat, bai ez? Zuek sesatezue, bainoz? Bai? Bai, hombre, dana, bai, ez esan behar da. Ni besterik gabe, Antxon aurkeztuko nuke. Osondo. Zesan diazu Antxon izango ala, guaingo alkatea. Alkatea ez, gaurko kabiala ikutxuna, baina zuk alkatea esate mazu alkatea jarriko dugu. Nik esatet, Antxon gaurko bea dala alkatea, eta 5 urtetako ere bai. 8, ze 5, 8 urtetako Antxon. Vale. Antxon, mesedez. A ber, atera mesedez. A ber, orain, gure sozietateak izendatu duen kabiala ikutxuna Antxon Elosegi, izango da txupinazoa botako duena. Eta karrasi pare bat egingo ditu, eta guk lagunduko diogu erantzuten. Vale? Antxon, dana zurea. Asi, ja. Ja. Eta gero zuga. Gora ostegun gizena. Gora gure inauteria. Gora Tolosa. Hau normalen hola itetzue, zatik nahi iruditu zait, un poco patxanga hau. Antxon, importazio zaizu berriro esango dugu, porque iruditu zait jendea lokartu eta etorri dela. Berriro, ba. Berriz. Bai, Antxon, bota lazai. Berriz. Eta zuek indar pixka gehiokin, ez da ezer entzuten da. Gora ostegun gizen. Gora! Hoi bai. Gora inauteriak. Gora Tolosa. Gora! Bai. Nahiko urruti jarri dute. Ez da aquí la mecha. Ya la ves. Vale. Jarri ben.
Suena igual. Bueno, según dice Mercedes. Con el gordo hoy. Venga.